Ignacio, 1987an idazteari, Azukrea Belazetan idazteari ekin zenionean, zer zen buruan, nola sortu zen, nola... Lehenengo gauza, 87an argitaratu nintzen. Hori da. Oso importantea da hori da, bai. Idazten hasi nintzen, ipuinik zaharrena izango da, 82koa edo hirukoa hor nuen. Nik oso garbi neukan idatzi egin nahi nuela, eta baina euskeraz idatzi nahi nuela. Eta euskeraz idazteak niretzat ekarri zuen lan berezi bat. Nik euskera pixka bat alduta neukan, erdoilduta bintzat. Erdal eskola batean ikasi nuen, eta erdoilduta neukan hizkuntzen. Eta hori hasi nintzen irakurri eta idatzi eta hola. Eta halako batean, irakurtzearen poderioz, azkenean, hori egin dutena zergatik ez nik ez. Eta zer idatzi ez. Eta, egia esan, ni askotan etortzen nintzen, Tolosara, Urkizu auzora, Osaba izebekin eta Lehenbozuekin eta hilabete asko pasatzen dituen hemen. Eta, horko historiak, horko bizimodua eta pentsamodua hartuz sortutako ipuina dira. Eta orduan, garai hartan, ezagutu, irakasle izan nuen, Antziratxundi ezagutu genuen, danok ezagutu genuen atxaga, bakoak hori izan zen bonbazo bat niretzat, eta guretzat. Eta, hortik sortu zen, erderaz irakurtzen nuen Cesare Paveseren mundu rural hori, noski Juan Rulforena, eta barrez, askoz gehiago. Eta nik ere badut mundu bat, eta mundu hori kontatzen nahi dut. Eta hori izan zen, etxasazun, 87an nik neuzkan 24 urte. Eta hasi zinean 82an? Bai, 82an edo nik uste dut 83an, hor nun baita biliko zen. Eta argitarapenak zer ekarri zizun, zer eman zizun liburua plazaratzeak? Niretzat nik izan behar dut, Azukrea Belazetan niretzat izan dela nire pasaportean nolabait ez. Ni, ez da oso ezaguna, baina ezagutzen nautenek mundu txontan, ez? Liburu horregatik ezagutzen dago batez ere. Hori beste batzuk, Gerezik Bora, zatu dira, baina Azukrea Belazetan izan da nire pasaportea. Ni naiz Azukrea Belazetan egilea. Bale, konforme. Hori izan da, nolabait asko eman dit nolabait idazle izateko bidea, ez? Idazle edo editore edo mundu honekin zer ikusia daukan lan gintza horiek lanak egiteko bidea. Hori eman zidan 24 urtekin, eta ez dut goirik egin. Ongi da, mila esker.